Egunon, Juan Carlos. Egunon, Josu. Arazo txikitxo bat dakago makinakin. Piezia tolosten da benean, radizoak ez da ondo ateratzen, eta ez dakigu bentozengatik edo zergatik izan daiteken. Zer iruditzen zaizu? Vale, martxan jarri eta ikusiko dugu ze pasatzen den. Y vemos si es algún problema que tenemos con el radio. Vale, zerbait ipiniko dugu pieza eusteko. Vale. Noizko pentsatzen duzu egongo daitekela? Datorren astean, uste dut. Bai, mila esker. Eskerrik asko. Agur. Zortzi kooperatibak osatutako talde kooperatibo industriala da. 5.000 pertsonako lantaldea Euskal Herriko plantetan eta beste hainbeste atzerrian. Burua debagoienean eta gorputza mundu zabalean, bezero eta hornitzaileengatik gertu. 11 hizkuntza kudeatzera eramate gaitu honek, eta tartean euskarari funtzio komunikatibo propioak ematea dugu helburu. Lan munduan ere euskarak funtzio komunikatibo propioak behar ditu. Eta zentzu horretan, Fagor taldean, kooperatiben arteko harremanak eta Baski eta kooperatibaren arteko harremanak euskaraz izatea lehenetsi dugu. Gure kooperatibetako kolektiboen 75% komunikazioak euskara hutsean jasotzen ditu. Ezaugarri ezberdinetako bilera ditugu. Batetik, bezero eta produktuei lotutakoak. Eta bilera hauetan, gero eta gehiago, bezeroaren ganako gertutasuna dela eta berak markatuko dau lan hizkuntza zein izango da. Baina, barruko bileretan, lan antolamenduari, egiturari lotutakoak, arlo instituzionala garatzen ari garenien, lankide bilerak, batzarrak, kontseilu hutsuak, euskaraz izateko lanean ari gara. Bitartekoa jarrita, ulermena bermatzen ez den kasuetan. Fagor Ederlandik azken urteetako euskararen estrukturazioa eta egin dugun lanaren ondorioz, gaur egun oso egoera positiboan gaude. Euskararen evoluzioa ezinbestekoa izan da. Horretarako pertsona askok egin dute lana, baina aldi berean estrukturatu egin behar izan dugu eredu konkretu batzukin. Gaur egun, Fagor Ederlanen, lanpostu denak daukate euskararekiko perfil bat. Asko ikasi dugu eta sistema erabiliko dugu, bai gizartean beste gai batzuk lantzeko. Berdintasuna, ingurugiroa, eraldaketa soziala, denoiek sistema berdintsuarekin eta izan ditugun laguntzakin estrukturatu eta hurrengoko urtean hobetzeko.